2015-2016 hizkuntzak eta hizkuntza-aniztasuna estrategikoa izan da, urte guztian zehar eta programa kulturalaren lanketan zehar, eta horren adibide daukagu Euskarriak proiektua. Euskarriak proiektuak 3 lan ildo ditu: Europako hizkuntza-aniztasuna, Donostiako hizkuntza-aniztasuna eta euskararen normalizazioa. 3 gai hauek kalean lantzea, modu komunikatibo batean, euskarri komunikatiboekin eta instalazio artistikoekin. Proiektuaren helburua denez herritarrengan eragitea, Bagera elkartearekin kontatu dugu. Azkenean lan egiten duelako Donostia mailan eta herritarrei zuzentzen dielako bere lan hori. Orduan, ezinbesteko gauza izan da, hizkuntzen arloan eta euskararen sustapenean bereiekin lan egitea. Produkzio aldetik, ideia hauek egi bihurtzea eta euskarri egitea benetan lana izan da. Ze bakoitzak bere amarena izanik, bere zailtasunak izan ditu, baina pozik gauz egindako lanarekin. Parte hartze prozesu batetik abiatu genuen, bertan 30 lagunek parte hartu zuten, horietatik hizkuntzan arituak zirenak, artistak eta baita herritarrak ere. Parte hartze prozesu horretan egin genituen saioak, saioetan erabaki izan ze mezu nahi genituen plazaratu edo, eta mezu horiek zein formatan edo zein euskarretan joango ziren. Eta hor artistek egin zuten ekarpena handia, eta gero lanari egin genion.